ordua aldatu zela bizpairu aste dira. Argi hau aprobetxatu behar alde neurrira. Kirol pixkat egiteko udarari begira. Txirrindari hautsak endu eta kanpora tiran. Horra maika bertxotan bizipenen arira. Benetako aditu bat sentiarazteko gida. Benetako aditu bat sentiarazteko gida. Berdin duze bide izan ze zoru ze distantzi. Arropak dauka kaskoak duen aina garrantzi. Boazko lotura duen zapatilak erantzi. Ta itxura emateko ez dezazula antzi. Izan ilun izan goibele edo euri erauntzi. Polarizatuak diren betaurrekoak jantzi. Polarizatuak diren betaurrekoak jantzi. Baina atera aurretik jakin behar zenuke. Motxilarik ez da behar ez dituzula urte. Tresnak zertarako lasai lagunduko dizute. Gurpilak ongi behatu beharko zenituzke. Kendu itzazu tapoiak broma denik ez uste. Bidean pixu gehiegik kalte egin diezazuke. Bidean pixu gehiegik kalte egin diezazuke. Itzuliska kontrolatuz nahiko bazenu bete. GPS bat erortzazu naizta ez dauden merke. Baina seran itzalita lasai joan zaitezke. Itxaron errigunetik ateratzeko beste. Semaforoak hilarak horren beste etete. Gero bataz bestekoak jeitsiko lirateke. Gero bataz bestekoak jeitsiko lirateke. Behin bidean baietz topa zikloturisteroak. Denetarikoak gaude, bixiak zein geldoak. Naizta zibilizatuak oigaren hemengoak. Etzazu inorra gurtu ez bat ez zurrengoak. Zibismoaren gainetik agintzen du egoak. Zu profesionala zara beraiek globeroak. Zu profesionala zara beraiek globeroak. Ertzean norbait balego geldirik dagoena. Ondo ezik txirrindulan matxura bat duena. Kasurik ez jarraitzea da egin behar dena. Ezpadagai konpontzeko berea da problema. Adimen artifizialak gaur egun daki dena. Baberari galdetzea aukerarik onena. Baberari galdetzea aukerarik onena. Talde bat topatuzkero batu zaitez aldela. Bidean babesta berme izaten da tropela. Segi beraien gurpilei bertan utziz gibela. Landa Pogatxar bingen garta horiek bezala. Erreia osorik hartu talasai zaiteztela. Atzetik doazen autoak izorra daitezela. Atzetik doazen autoak izorra daitezela.
purrustaka kritikatu gidarien kondukta, eta bide nabar zure ardura oro uka, estopak zebrabideak, seinaleak aztuta, semaforoak saltatu ez izanain ilupa, autoren batei jo eta utzi ezkero minduta, lasai beti autoena izaten baita kulpa. Lasai beti autoena izaten baita kulpa. Sarerako atera hiruzpalau argazki, posture orako beti bada nahikoa asti, aldapan gora sentitu nahi baduzu egazti, hidratatzeko produktu pila daude zehazki, gelak isotonikoak ta ez baduzu aski, geldialdiko pintxoak ere ez daude gaizki, geldialdiko pintxoak ere ez daude gaizki. Amaitzear aintzinean dituzu datu pila, kilometro kopurua 40tik hurbila, 28 hainda zifra 1000, luzatu 40 arte, hau ez pasaude hila, norbait estraban badabil zure datuen bila, beti hobe geratzen da zenbaki borobila, beti hobe geratzen da zenbaki borobila. Gauza bat argitu gabe, enuke nahi bukatu, orain artekoa modu ironikoan hartu, seinalei kasu egin eta errespetatu, bidean ez laguntzarik ez agurrik ukatu, presari gabe ibili ze denbora ze datu, pedalei gogorremanta, itzuliskaz gozatu, pedalei gogorremanta, itzuliskaz gozatu.